Egunon guztioi, zarautzen gara, berriz ere, 11 eta 11 minutu, eta zuzenean, 10 minutu barru, hasiko da, bigarren jardunaldia hemen zarautzen. Atzoko egunak goian, bi arraun elkarte utzi zizkigun, alde batetik emakumeetan, Liga irabazteko favorito nagusia bihurtu den arraun lagunak. Eta gainera, gaur Zarauzko Ikurrina lehen aldiz irabazteko aukera ere izango dute Donostiarrek 6 segundoko tartea dute Orioren aurretik, baina estropada jokatu egin behar da jakina. Eta gizonezkoen lehiari dagokionez, atzo Bermeo Urdaibeik eman zuen kolpea, berriz ere sailkapenean lortu du altxorra, atzetik diren Hondarribia eta Zierbenaren aurretik. Ikurrinari begira, aurkari zuzena hori izango da. Atzo estropada ona egin eta 8 segundura kokatuta daude Salsamendiren gizonak gaurko estropadaren atarian. Ikusiko dugu zer ematen duen gaurko lehiak, egun handi bada, arrauna maite dugun guztiontzat, eta estropada eremuari buruz orantxe, betiko komentarioa, Ibon Gaztañazpi jaunarekin. Ibon, egunon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, zer esango dugu, atzoko naturak ekarritakoak, gaur estropada eremua atzoko tankeran edo, utzi duela, behar bada olatua, zuzentxeagoa edo, baina olatu txikia gaur eta haizeak indar gutxi. Hori, eta nire ustez, gero aztertuko dugu zatmeat, aldaketa handi batekin atzo ura gora emana zen, gaur ura bera, eta kontu horrek zerrekarriko duen, alegia, olatuak geixiago arrotu daitezkela, eta nire iruditzen ari zait, oraintxe begira eta begirari naiz, olatu metrotik berakoa, hemen metro erdi ingurukoa, hemen gu gauden gune honetan, baina hau lantzagirotu daitekela, Zarautzen gaude, eta iruditzen zait, gaur ere hemen gertatzen ia beti berdin esaten dugu, baina estropada handi baten atarian gaudela, arraun lagunakek kategorikoak izan dezakete oker beldurtzekorik ez baldin da liga gaur irabaziko duela, aurrera pausa eman da, bandera irabazteko ere, eta Urdaibaik atzo erakustaldi eman zuen, osterare poparean, ea banderarekin zer gertatzen. Ederki, datu teknikoak orantxe, berehala Euskalmet eta Astiko teknikarien laguntzarekin beti bezala, eta gero beste kontuak gaurko emanaldiaren hasiera honetan. Nahi duzunean, Ibon, aurrera? Hauxe Mikel, gaurko marea eta atzoparekin alderatuta, alde nabarmena, gaur ura bera emana zazpiterria jota izan da, itxas gora, ordu bat aterditan, alegia 3. txanda Euskola Belekoa bukatzear delari. Bete-betean denean. Hori da, ura bera emana horrek dakarren guztiarekin, alegia, prinsipioz olatu geixiago, arrotu daitezke eta koefizientea ere, amairu goizean, 71, arratsaldean horrek esan nahi du, horrendik tiro pixkate duela, urak hiltzen ari dira, baina korronteak zer esan nahi izango duela. Batimetria ongi ezagutzen du, errepasa dezagun, hemen, barruko balizetan, ondo gutxixeago lehenbiziko kaleak, 8 metro laugarrenak, kanpoan nahiko sakonera, nahiko hor, alde horretatik berdintasuna, eremuaren erdikaldean, 8 metro lau kaleetan, eta hemen betikoa, 0 kale inguruan, alde punta inguruan hor lehorraldean, 3 metro itxasberarik handienean, eta hor gaurko giroarekin, mamitxoagoa. Bai, geixiago arrotu daitezke, hori beti izan du, hemen Zarautzen. Gaurko, atzoko datu, bera, metroko batazbesteko olatuak espero dira, kapoan 0,8 metro, barruan olatu txikixeagoak, jolen aipatu dugun kontua. 0 kalean, beti ere, aldapa, peralte, malda geixiago, hartu dezake zera horrek, olatu horrek. Orokorrean esateko olatuak atzoko tankerakoak, patroientzat behar bada errezagoak gaurkoak. Bai, garbiagoa baitago, atzo erabat iparreki aldekoa zegoen, beste aldaketa nabarmena, atzo giroa erabat iparraldekoa genuen, iparraldekoa zen nahi dut, ipar ekialdekoa gaur, ikutua, ipar mendebaldekoa, eta iragarpenaren arabera, goizak aurrera ginala gainera, zuzen sartuko da, segurasko, estropadaren moan, haize handiegirik, ez dugu espero, korrontea, azken egun nahuetako haizea dela eta itxasuan, ipar ekialdetik mendebalderantz joango da, eta zailtasuna. Atzo baino, pitima gutxiago. Punto bat gutxiago, Astiko lagunek esan digute. Bueno, hemen ditugu zaleen banderak, bat hori jotarrek ekarritakoa, erraldoia, hor lehenengo tunelaren parean hor ailepuntan, eta ondartzan, atzokoarekin konparatuz, momentuz jende gutxiago, eguzkea diskutuan baitugu, Ibon. Jende gutxiago, leku gehiago, ura bera delako, eta Mikel, iragarpenak haizea zuzen samar bezala, jartzen zuen, momentuz, mendebaldetik ikutua, uste baina handiagoa du, Bueno, ea zer dioen Eritze Hernandez lankidean, lankideak uretan da bera,
eta, bueno, inor baino hobeto behintzat badu aukera horko egoerari buruz hitz egiteko. Egunon, aurrera! Egunon lankideok, egunon ETVko ikuslei ere, hemen aipatu zu aizea momentuz aize gutxi edo batez, hemen uretan behintzat, ikusi beharko da kanpoko balizetan zerbait aldatzen den, baina momentuz esan duguna, aize batera ez. Ligei aipatuta, gaur Euskotren Ligako azkenengo estropa da, Arraun Lagunakek, Liga eskura, bi kasutan bakarrikan galdu dezake Liga, egia da oso kasu zailak direla, baina galdu dezake Liga Etxaberen taldeak. Lehen da bizi, deskalifikatu izanez gero, eta Oriok irabaziz gero, Liga galduko luke, baina baita azken sailkatzen balin bada ere, Arraun Lagunak azken sailkatu, Oriok irabazi eta bandera kopurua dela eta Oriorentzako izango litzake Liga, baina komentatu duguna. Ia demoraldia ikusita ezinezkotzat jotzen ditugu aukera hauek, baina jakin badaudela. Eusko Label Ligari daukionez, Oriorentzat egun garrantzitsua Jon Salsamendirekin atarian izan gera. Aurten orezko txandan ez dute asmatu, ez Donostian ez da Lekeition ere, beraz hor lan bikaina dute, lan egin behar handia dute Salsamendiren mutilek, itxura eman eta ikusiko dugu ea. Atzok Urdaibai ikusten dugun, edo Galiziako Urdaibai, eta horrekin dena parekatuago geratzen den. Beraz, hemen dena prest, laizter hasiko dira neskak arraunean, eta gu horren testigu izateko ere prest. Gogora dezagun, emakumeen lehia nola dagoen, azken estropadoren atarian, 88 puntu ditu Donostia Arraun Lagunakek, Oriok 81, Donostiarrak 10 gutxiago, eta laugarren Tolosaldea 75 punturekin. Eta bekaldean, Hondarribia, Ibaika Kabo eta Tiran. Ibaika playofferako ontzia dugu, lehen bi demoralditan Galiziarrek bermatuta dutelako maila. Eta atzoko lehen jardunaldia, erne diferentziei datu hauek baliogarria baitira, gaurkoekin batu eta hortik aterako da zailkapen nagusia. Arraun Lagunak Oriori 6 segundo, Donostiarra zazpira da, hiru hauen artean dago, lehia, Ikurriñari begira. Gero Tolosaldea, Hondarribia, Ibaika Kabo eta Tiran. Berehala deituko dituzte, arraunlariak epaileek, lehen kaletik lehen txandan, Tiran izango dugu, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Kabo, laugarrenetik Ibaika, beti bezala informazioa hor duzue goiko lehioan. Eta, eskifaiak errepasatuko ditugu, Ibon alde batetik Tiranentzat liga hau sufrikario bat izan da, eta esan beharko dugu gutxienez, poliki galdutako segundu kopurua gutxitzen joan direla, pixkatxo bat behintzat, eta heldulekua horixe izan daitekela, ez? Ari da beste itxura bat ematen, aldaketa bakarra egin du, Mari Alvarez ekarri du estribor espaldara eta Laura Fernandez gaur aurrekalari lanetan. Bigarren kaletik Hondarribia, bai? Bi aldaketa egin ditu, Marta Ruiz estribor espaldan eta Nerea Itxaso sartu dira, Itxaso laugarren tosta horren, Intza Fernandez eta Jasone Michelena tokiz tosta salegia mugituta. Hirugarren kaletik Javi Lagoren ontzia, Cabo da Cruz, eta patroilanetan Estela Kalo. Aldaketa bakarra, Marre Hermo gaur, Babor espaldan, Maria Isabel Otero lehorrean. Ibaikak bai, aldaketatxo batzuk, besteak beste patroia, arruntzalei esan behar diegu, atzo beroketan hartu zuela patroiak, Zurina Alberdik orduan izan zuela mina, gero bukatu eta gero ziabogan behartu zuenez, pixka bat sentsazio txarrak, baina ondo dagoela plakak eta atera dizkiotela, eta lasaitu egin behar ditugu Ibaikaren jarraitzaileak eta arrauna maite duten guztia. Gaur Natalia Tubio arituko. Hori da beste lau aldaketa, inalde bakoitzean, Baborrean Mantzebo eta Uxue Rodriguez, sartu dira estriborrean, Ane Aiestaran eta Intz Larrañaga. Miguel eta atzokarekin alderatu eta begira, aldaketa edo zera nabarmen bat. Atzo zurristarik etxe bilen zarautzen, gaur mordoa da bi. Gaur asko. Olatu handirik ez, horrekin esan nahi dut, zenen ezberdinak diren baldintzak, olatu txikiak izanagatik. Ari dira prestatzen, patroien zelkapenean, gogoratu, Miren Garmendia Euskal Irrati Telebistak eskinitako saria irabazteko hortxe dela, 66 punturekin errenta ona, bigarren Nerea Perez, 62rekin, gero Nadeta Agirre 59rekin, eta Andreas Tudilok 55 ditu. 3 ontzi prest, lehen kalean, oraindik ez dago egoki kokatuta, Irene del Rio patroia, eta noski, ondorioz, eskifaia, ontzia, bere osotasun. Arreta hundiz denak, orain bai, bandera txuriagoian,
Gorri, berdea bai, badoaz. Hasi da, bigarren jardunaldia hemen zarautzen. Ea ba. Olatu estriborretik ere bai, hemen, ikusten da. Ikusten denak garbi, Hondarribiaren branka aurretik, Ibon. Beste behin, Ari erakusten, nabarmen txanda honetako goliarra, Hondarribia bera dela, astea joan eta astea etorri. Nola nahi ere, atzore estropada una egin txanda nola hartu zuen menpean, Mikel, eta Tolosaldeari ezin, Koskatxoa. Naiz eta atzoko diferentzia oso txikia izan zen, 32 segundura orokorrean Tolosaldea, Hondarribia 33-ra. Baina, sekapen nagusia begiratzen badugu puntotan, Tolosaldeak 75 ditu, laugarrena, eta bosgarren Hondarribia 50-ekin. Hor bai koska. Eta lankideok ez dakit, antzekatasunik izan dezake, baina gogoratu atzo goizean hemen ETE eta KE bat ligak izan zirela, eta lehen eta bigarren okerrez banago, zuzenduko didazu ez dela, lehen eta bigarren kaleetan izan zutela behintzat estropadarik egokienak. Estropada egokia behar da, eta kuarrilla egokia, egon. Dena behar da. Dena. Eremua, baldintza ona bai, baina... Auna de cabo, chicas. Errespetuz esan da, baina gaur lehen kaletik tiranari da. Alperri da, baldintza galdekoak izatea. 5 segundo galduta. Hondarribia, kanpora bizi, 35 palaterrian. Kabo ere, atzo lehian sartuta izan genuen, gaur hasiratu dintzat, segundu gehitxo galduta, gaurko galera. Atzo Hondarribiak lehenbiziko luzea egiteko, kale berdinetik, 5 minutu eta 53 segundo behar izan zitzen. Gaur azkarra goritxiko dire. Bueno, eta playoffari begira, Ibaikak horre izango du erronka, eta Kaiku eta Zumaia, igoeraren bila, ez? Egia da, hauentzat plangintza, tartean kotxa dago, baina pentsa daiteke lehentasuna klub hauentzat mailari euste izango dela kasu batean, errentirakoen kasuan eta besten kasuan igoera lortzea, ez? Eta badago hilabete bat, Ibon? Hilabete oso bat. Ia beste, zer esango ditzu, denboralditxo bat, horre denboraldi bat, gaur bukatu, eta hilabete osoa bi estropada prestatzen. Tartean kontxa, eta nire uste gainera zuzen bidean, Ibaika bintzatu barruan izango dela, ustegunekoa pasako duela, baina hori arrolaritza eta gogorra egiten. Eta gero, playoffean beti kontuan hartzen da, egunean bertan mailari eustea eta bada beste datu bat zaindu beharrekoa. Bai diru gora bera direla, bai kuadrilla direla eta bar, playoffean zenbat eta gorago bukatu, hobeto. Bate daki gero, negua luzea da, eta zer gerta daiteken. Batipat, emakumeen lehiari dagokion. Gira, tiran Kabo eta Ibaika kalez kanpo dabiltza. Horrek esan nahi du, mira, Mikel, nabarmen, tiran Kabo eta Ibaika. Atera egin ditu, haizeak atera egin ditu. Ez oso indartsua delako, baina, bueno, 10 kilometrotik gora, 12, 13. Dagoeneko antzemateko moduan, bai, nabarmen. Tírale. De 35 vamos, 35 palada. Falka, estropadero jartzen du Ibaikak, Mikel, Falka txori. Bueno, Hondarribia errenta polita lortuta doa, 200 metro falta dira, eta 4. minutura goaz. Anketa... 34 palada gaurrera. ¡Ona Jace! ¡Máquina! ¡Sigue! ¡En donde te sienta! ¡Lánzate! Goxo, patroia, miren Garmendia, entrenatzailearen aginduak, kide guztiekin partekatzen, ez da, noski. 4 segundo Ibaikari, eta mundua galduta gaur ere tiran. Urruti. Ea ba. Horrek ikusten da, Mikel, olatuak atzoko joera baduela, alegia, ekipuntu hori baduela. Hemen mugako irtera eta mugako zatio honetan badu. Bai. Nahiko modu nabarmenean, atzokoaren tankeran.
Bueno, 5 segunduko abantailarekin badoa Hondarribi. Ikusi zer egin duen Miren Garmendiak, nabarmen lepoa giratu, ikusteko palizak non zeuden. Patroien bere berezko joera da hori. Bueno, ea ba. 5 segundu, ez dira txarra. Hondarribiak bi traineruko errentarekin ekingo dio maniobra. Atzo post eta 53, Mikel. Gaur koska eder bat jango diot, atzoko kronoari. Baldintzako soagoak beraz, nabarmen. Bost eta 37, berdeentzat. Ibaitak 5 eta 53. Kabo 5 eta 57. 10 segundu luze bakar batean, Hondarribiak kabori. Eta hemen Iran. Bainako horrezkaritza, 23 segundura 6-0-0. Epailek hartutako denbora. Eta bigarren luzearen hasieran, Hondarribiak Ibaikari 7. Hau da, ziabogan baino bat gehiago. Kabo 10. Zatian, ikusten duzu 23-24. Olatuak hartzeko badaude, mordoska. Bai, badau. Beira, Hondarribiaren atzea. Itxaso zabalen irtetzen diren estropada eremu hauetan, hau berezkoa da. Beti egiten dugun komentarioa, itxaso handirik ez da ber, olatuak hartzen. Askotan gainera estropadarik ikusgarrienak, horrelako olatuekin ikusten ditugu. Olatu biziak izaten direlako, eta luzeak gainera. Hor. Batea, honekin, pulsa! Esponjak ere ikusten dira hor, gari batekoak, Bai, legezarekoak. Gizonezkoen ontzitan ere bai, Bai, aldeka bai. Bai. Beste bat. 7-8 segundu. Kabo hor, Galiziako horrezkarien artean, zerbaitagatik da, txapelduna, Galiziako lehiaketetan. Baina, hala ere, aukeran segundu gehiegi galduta. Bueno, Ibaika dauka, palau 6 segundora olatu batekin, zar daiteke Ibaikaren gainera kabo. Eta haizea 10-etik gora, 11, 12, 13, orain 15-eko ufadatxoa. Ibaika eta Hondarribia, kaleari eusten. Zea mendebaldeko ikutuarekin. Hemen Ama Guadalupekoa. Eta 14 paladatan, Hondarribiarrak. Eta Ibaika orain zerbait hurbildu da, 6 segundora. Kabo ere, 10-etik bera bederatzira jetxita tartea. Bigarren posturako bada hor burru. Kabo kontrarrio nola aztinduen olatuak. Atzo Hondarribiak Ibaikari, lehen lehian 10 segundu, atera zizkion. Gaur ere, ez da urruti ibilik. Bai, proportzio honetan, Mikel, bidean da. Busca Tolete, salta. Playoffa prestatzeko eta garrantzitsua Ibaikarentzat, sentsazio honekin bukatzea. ¡Sáltale! Ahora vamos a subir una palabra de esta ola que viene detrás. ¡Atenta! Ahora, 1 y 2. ¡Súbele! Ahora. ¡Súbele! Bigarren luze honetan, nolabait parekatuta dago burruka Hondarribia eta Ibaikaren artean. Hau da, lehen luzean amaieran hor ziaboga garaian, tartea 6 segundukoa zen, orain 7. Horrek esan nahi du, poparian erantzun hobeagoa ematen ari dela errenteriako kuadrilla. Bai, eta une honetan kabo atzera uzten gainera. Erori ahora, Barrurantz ja Hondarribiaren demoran dator. Bai, segundutxo gehiago, besterik ez. Kabo kalderantziz, beste 3 galdu ditu. Eta kaleari uzten Ibaika, Eta Hondarribiak ere, begira kabo, Mikel, begira zer egin duen kabo. Bai, etorri egin da lehorraldera, 3. kaletik, 2. gora. Beno, hori zaleike, olatuak horixe eskatu diolako momentuan.
Baina, bai, erantzun azkarra, patroiak entrenatzailea seguru esan diola eta azkarregia batzutan, ez? Maniobra batzuk oso Esango dizu, fuerteak, Gorkaran berrik atzore une batean, zer egin zuen, 7. minutuan, era bat ez ditu horrela, olatuak hori eskatzen. Bai. Iker Zabala bera ere, hau nora doa esanez, aritu zen badaki. Bueno, Harrek egiten duenean, bai, arek. badu, Hura, errespetosoarekin esan da gainera, zailetik apartekoa da hura. bai, eta entrenatzaileak, konfiantza handia, eta ez bakarrik entrenatzaileak, barruan doazen mutilek ere, bai. Barruko kuadrillak ere, bai. Horantxe ondarri biak, estriborrera. Eta begira, Ibaika kaleari eusten. Tartea hunditu gabe, 7 segundotan dago. Azken 100 metotan. Hemen da Hondarribia. Amaika eta 40. 6 segundo. Ea ba. Ederki hobetuko dute atzoko demora. Atzoko kronoari koskaderra jango dio. Hemen da Ama Guadalupekoa. Ai, 11 eta 14. Ibaika, bai. Errenteriarentzat 11 eta 19. Kabo orain. Bai, Kabo. 11 eta 28. Eta atzerapen gehiago. Tiranek. Hemen errenteriarrak. Eta hemen Galiziako ontzi urdina. Kaletik, ia apenas etorri da patroia, estriborreko bandara. Da, bai. Tiranentzat, 11 minutu eta 54 segundo. Beraz, Hondarribiaren kronoa, kontuan hartu beharrekoa, baina, hala eta guztiz ere, Ikurrinaren lehiatik urruti. 11 minutu eta 14 segundo, gero Ibaika, ostera, 13 Kabo, 39 Tiran. Iragarkiak eta berehala, ohorezko txanda, aurtengo Euskotren Ligan jokatuko den, azken txanda lehen kaletik Arraun Lagunak, 2. Orio, 3. Donostiarra, 4. Tolosaldea. Egunon berriz ere, ikus-entzule zareten guztioi Zarauztik, Zarauzko 15. Ikurrin emakumeentzat eta 2. jardunaldiko lehen txandan Hondarribia azkarrena. 11 minutu eta 13 segundo, 2. Ibaika 6 segundutik bera, azkenean galdutakoa, 5 segundo. Kabo 13 Tiran 40. Aurrera Eritze Hernandez. Bai, gurekin dugu Miren Garmendia, miren demoraldia kontxa dago, baina amaitu da. Gaur atzokoarekin konparatuta egan egin dezu, ez dakit aldaketan di aldago atzoko egunarekin konparatu. Bai, atzo oso zikina zeon ezintzan ondo arraunin, eta kanpoak oso sentsazio txarrekin gehatu ginen, eta gaur gutxinez buelta mandio gorri, eta oso lehenengo zeon nahi zigaudu errekin. Pentsatzen du demoraldiak ere pozik, ez? Lehen txandan ia beti nagusi, igo berriak, ez da datorren urteari begira bintzat, badago hemen zer landu. Bai, genezkan helburu bete ditugu, orduan horrekin oso pozik gaude, eta oso proiektu politia dakaula iruditzen zait, eta urruti eritxiko gehala. Eta maiot hori mantenduko aldezu? Ba, ezakitu, hain jazago gure eskoa, asik eitxoitia, eta aberrola. Zorionak eta orain kontxa prestatzera. Hori da, mi esker. Naiz eta egun ala 6 izan, patroiaren esterria beti urratuta, marka da bero, Bai. Bueno, horrezko txanda orain, eta tira batean, kirolariak aurkeztu aurretik, Getariako kaitik abiatzen dira, badakizue protagonistak, han grabatutako iritzia. Oin estropariaz pentsa birou, gure lana etxea, eta gero ja pentsako beste guztiaz. Naxaro burbuja baten egon, aunque sea ona etorri ga, burbuja baten sartu ga, estropadi, eta gero, txin bai pentsarou, baina hori ja gutzako gelditzen da. Zerotik jongo gea, eta nahiz eta 7 segundoko abantaila euki Arraunek, gu gure estropada egitea jongo gea, eta banderan bilagoaz. Noski, horrela irten behar da kirolaria, banderaren lehian sartuta,
lehenengo erronka hori baita, eta demoraldia ligari dagokionez bukatzeko, ez dago modu egokiagorik. Zarauzko Ikurrin hartuta etxera doanak izango du gogoa, gero datorrena indarrez eta prestatzeko behar bezala. Hori batetik, eta donostiarrak bezala horiok aukera errealak izango dituzte ba, bandera irabazteko, txanda eta bandera irabazteko, aurten egin duten moduan, nola ezpa. Zerkapena, gogoratu, 11-0 atzoko lehen jardunaldian arraun lagunakek, horiok 11 eta 6 segundo gehiago, zazpira donostiarra, 32 Tolosaldea. Eta hemen Etxaberen eskifaia ondo dabilena ez ikutu. Ez mugitu, aldaketarik ez, atzo estropada inona egin zuen taldearekin, konparatu. Etxa. Bigarren kaletik, hori jo, hemen esan beharko dugu, kontrakoa, zerbait baldin baduzu, arriskoak hartu eta aldaketak egin. 6 aldaketa begira horranketik, Nagore Urdapile eta Baborren sartu diren beste hirurak, Usue Urra, Noa Biaino eta Elena Merino. Eta Aino Etxenik eta Mati Alkain estriborrean. Eta gainera, tost aldaketak ere ugari gaur Patxi Frantzesek erabaki dituenak. Ea ba, nola doan gaurko apustu hau. Eta hirugarren kaletik Donostiarra, Ikurrinaren lehian, Olartek esan bezala, baina bestetik Nerea Perez, Euskal Irrati Telebistaren sariaren bila ere bai, tartea Garmendiarena 4 puntukoa da. Bi aldaketa, biak ere espaldan, Ruf Ortiz bereak egindakoak, Baborrean gaur Aizia Saez, Maialen Alkortara boskarrena jetxe du, Estriborrean lanerako hau ere espaldan, Oiane Labaile. Bueno, eta laugarren kaletik Tolosaldea dugu, eta Ramon Erostarbek berriz ere Izaro Lestaio, eta hortik aparte ez dago aldaketarik. Aldaketarik ez. Tarteka izaten da, gazteak baditu juvenilak eta hoientzat aukera, baina hemen nik uste erremate hon bat eman nahi diola Erostarbek ligari. Hori da, liga zoragarria oso ona egin du, ez du izan banderaren saririk, eta gaur atzoko taldea errepikatu egin. Ea ba. Mikel Hor barruko kamararekin eta ikusi ditut bi arraunlari arrauzika. Eta hori, nonbait, horrelako orduritasun momentuetan eta nervio sistemaren erreflejo normal bat omen da. Bakarremate pentsatzen lezake. Nola iziteke, arraunlari estropadazia horretik eta arrauzika ez, hori normala da. Hobe da hori egitea, tentsio hori askatzea, barruan gordetzea baino. Bai, gero... Barruan beste kalte batzuk agertzen dira. Tentsioa eramateko moduak eta moduak izaten dira. Eire Izaro Lestaio ere. Hau ere, ezkairri barretxoa da, normalki baino orain. Serio, behar duen moduan. Lehen kaletik arraun, bigarrenetik hori jo, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Tolosaldea, eta kokatzen ari dira jaden. Errekorraren daturik balduzu, Miguel? 10 eta 19 egun bakarrean hori jok 2020an, eta bi egunetakoa San Juanek 2016an 21 minutu, 26 eta 50. Itxaropena balduzu ba, marka berri bat ikusteko edo? Ondarribiak 11 eta 13 egin eta kontuak ateratzen harin nintzen. Zaila ikusten dut. Baldintzarik ez dago. Bueno, kokatu dira ondo, Epaila azken zuzenketak egiten, lehorretik. Nerea Perez, hori, jarrita. Donostiarra da. Aurreratu behar dena. Egira nola ateratión, Rendiroaren ipurdia, Tolosaldeari eta Donostiarrari ere bai. Nabetere lanekin, bai. Hau itxasoa da, baldintzarik leunenetan ere itxasoa da hau. Orantxe ari da. Nerea Perez. Egira, hori txarra. Gurutzatuta arrauna eta txikota, Nerea Perez. Bandera txuria gora. Semafora keñukari, gorri, bai, berdea! Balekoa. Bai, garbi ertera. Balantza arraun lagunak egor. Bai. Zakit Donostiarraren branka ez zote dagoen pixka bat aurretik.
Eta izea, gaurko goiz honetan, momenturik indartsuenean dugu. 15 kilometroko abiadura, 15 kilometro orduko. Mendebaldeko ikutu horrek. Eta bi, atake, traigo, favor, estribor, punta. Hemen hori. Bueno. Eta Arraun. Favorito nagusia. Arraun. Atzo 6 segundoko errenta hori. 42 Zazpi Donostiarra. Urrutiago Tolosa 32. Atzo Arraunen estropadanik merito batez ematen diot atzean ibili zen bezala ibilita egin zuen ziagoarekin ze errekuperatzeko gaitasuna erakutsi zuen. Zaro trampaldore bai. Bueno, gozaldea pixka bat atzeratuta, 3 segundoko galerarekin, beste 3 segundu baten barrua. Bueno, Donostiarrak eta horiok banderari begira irtera on bat behar dute eta frankaz ere ez dut esango zeharo aportu, baina balizatik irtetxerako abantailatxoa bai. Eso es! ¡Sígale! ¡Sígale! Ez da hori. ¡Hay un detalle! Tore Arraunean. El remale largo, ¿eh? Hoita bezortzi paradan Donostiarra. Begira, Tolosaldea, Ibor aldera, pitin bat. Maria geisten ari delarik, ur masa handia hortik eta behar da helburu horrekin, ez? Lehen, bueno, Ibaikari gehiago kosta saio joatea, ongi etorri da laugarren kale horretik, bueno, hori kontuan har dezagun. Aurreko lehia oso orekatua doa. Tatu bat orain, Tolosaldea baino hobeto Hondarribia, lehen txandako irabazlea, segundu bat diskorrago, eta errenteriakoak segundutxo bat motelago ere. Tolosaldearekin konparaketa egin. Aiora Belarti eta Bakalari. Hoita mazazpi paladan, Arraun lagunak. ¡Calle atrás! ¡Más disparo, estate! ¡Más disparo! ¡Peso, estate! ¡Bat! ¡Sí, bat arroz! Hoita mazazpi palaterdi. ¡Atea! Horiok, segundutxo bat orain Donostiako bitraineru. Bizkarra sartzeko eta bizkarra sartzeko. ¡Atenta! ¡Esquinar! Tolosaldea, 5 segunduko galerarekin. Momentu honetan, Hondarribiaren atzetik legoke eta Ibaikaren denboratan. Eta pasatzen den minutu bakoitza, Arraun lagunaken favore, Arraun lagunaken mesede. Bai. ¡Atea! ¡Ay! ¡Atea! ¡Ay! ¡Trai luze! ¡Hor! ¡Fua! ¡Ekarri sakamanu! ¡Traigo Luze horio, Anea rutietan agore urda pileta gaur, erritmoa markatuz. Ja demoraldi osoan Ababurretik June Aranbarri Hondarrutarra aritu da, baina gaur aldaketa erabaki du Patxi Fantese. Hoita mazazpi palada Arraun laguna. Hemen, Andre. Atzo, Arraun lagunakek zati ona hemenik aurrerakoa izan zuen, balizaren bila. Donostiarra ere oso lehiakor ikusten dugu. Bai. Irua begatera, kontuak. Arraun lagunakek bost garaipen, hori hola Donostiarrak iru. Bai. Beitu, Arraun ere jarri da haien parea. Ikurriñarako lehia handia ikusiko dugu, bueltako luze horretan. 350 metro oraindik, Arraun pilatzetik ere bilira. Bai. Ematen du, atzokoaren joera izan dezakela orain estropadak. Ea ziagoa, Mikel. Bai, noski. Asko markatuko du. Segidan, Lugainene, ontzia. Eta datu bat, Hondarribia, txanda honetako ontziekin konparaketa eginda, 2 segundora bakarrik, Buruan diren 3 hauek, 2 segundutan bakarrik hobetu dute orain artean, 4 minutu terdiko jardunean, Hondarribiak egindako denbora. ¡Sí, ataque! ¡Ataque! ¡Favor, estribo! ¡Bai! ¡Ay! ¡Ay! ¡Favor, estribo! Hau da, hau horreka, bai? Alegia batera jotzeko, Nabeta Agirrek. Arraun buruan jarri da, Bai, bizia Arraunean, baina ongi bukatu da. Hori jo? Donostiarra ere hor da, 3.
gaur Ziaboga Mikel atzo ikeragarri tiratzen zuen, kanpora gaur halakorik ez da izango hor. Ez da iruditzen. Ea gaur. Bueno, balizak hortxe dituzte. Baina Arraunek behar duena, seguruti jotzen. Ekipinillo prest. Horio da, zertxo baita atzeratuta zartuko dena, Arraun bera aurretik. Bai. Arriskurik gabe, itxiagoa, Donostiarrarena eta Oriorena. Baina geratu gabe Arraun laguna. Donostiarraren, bost eta hogeita hamazazpi, Arraun lagunak ere bai, Hondarribiak eginako denbora da, bost eta hogeita hamazazpi, Oriok bost eta hogeita hemezortzi. Tolosaldeak bost eta berrogeita bi. Donostiarrak bi segundo, Orio eta Arraun lagunak. Donostiarrak bat esango dugu denboraldi hasieran, txapelketa ofizialetan eta ekainean, poparian erakutsi zuen, eta horregaitik eraman zituen, tituloak. Ea ora, begira zer dioen, Andreas Tudillo, gurea da. Hortxe jarri zaio, begira, hortxe jarri zaio. Argi Donostiarra, Orio, 2 segundoko atzerapenarekin, orain olatuarekin bakar batera. Berriz ere, segundo batean dira iron. Donostiarra horretik, ea ba. Oso polita, oso irekia doa. Hau irekita, banderarako lehia irekita dago. Donostiarrak, segundo eta hilo eta malau eunen. Errekuperatu beharko lizkio. Oriok 6, Baina Donostiarra sartu dio, Bai. Bizini dago lego, bai horixe. Tolosa aldea ere, Ziaboga aurretik azken 300 metrotan da maniobra ostean ere, besteen aurkarien erritmoan doa. Hori ez da kasualitatea, eta lehen ere ibaika azkar etorri da. Orain, orezko txandako lau trainerua, lehen txandakoak baino bizkorrago. Tolosa aldea Lau bera, segundo, Mikel Hondarribia Barka, baino lau segundo, Bai. argi banderarako. Argi banderarako. Poparean hor da Donostiarra, egurra eman ahia. Eta burua dagoeneko lanean hasitu. Arraunek hartu du olatua. Arraunen unea, orain txedago. Bai. 1000 metros, Kaleari eusten, Bai. Guazen equipo, conecta. Behar du, Salta. Bai batak edo bai besteak. Hori da, Lau segundo. hurbiltzeko edo hanka egiteko, Donostiarra. Orio lauko atzerapenarekin, Donostiarra estropadaren buruan. Vuelta manos. Arraun lagunak eta Orio ontzi bateko galerarekin. Vuelta manos. Un minutu falta. Pase. Bueno, Vamos allí. Bueno, 8. minutuan sartu gara. olatu bata, Pasen honek. Olatone. Sari. Begira Tolosaldeare. 700 metro, asko Begira hurbildu da. Tolosaldearen nola datorren. Azkarrena, orain bueltan, bigarren luze honetan, azkarrena, Espalda. Tolosaldea. Piernas. Nahiko ari gara ikusten, laugarrenetik airean datoz. Barrurantz. Orio ere errekuperatu da, Bai. Ahora. Tolosaldea, txukun. Urruti utzi ditu. Hondarribiaren denbora horiek, Hondarribiarekin 7 bizkorrago Tolosaldea. Donostiarrak orain jo behar du. Hauxe da bere momentua, ikurrina irabazi nahi badu. Noski, Oriok ere bai, gaina Arraun lagunak eusten ari da, atzoko errenta hori kudeatzen. Donostiarrak kaleari eusten dio, Oriok eta Arraunek bai. Tolosaldea etorri da hirugarrenera, begira non kokatu den. 3 segundotan dago langa. Hori orain bira, Arraun lagunak eusten, Donostia, Tolosaldeak izarok aldatu beharra dauka lestaiok zera, Zero lestaiok iruditzen zait aldatu beharko duela. epaileak zerbait agintzen ez dien bitartean, bera denbora politak lortzen ari da luze honetan, da segi egingo du hortik. Arraun eusten, Arraun bira kokatu da Bai, eta bai, Orio Arraun bostera, eusten. lau bostera da. Ontzi horia, 300 metro falta dira. Arraunek orantxe zirte ozart. Beste 4 segundu beharko lituzke, Arraun lagunak gainditu eta ikurrina irabazteko. Equipo, últimos 300 de verdad. Una. Y salta. Bueno, lau segundo. Olatua, Donostiarrak olatua. Donostiarrak olatua Bai, hartu du, bai. Argi GPS-a. Lau segundu, Bai, bost hartu Arraun. egin du.
Orio sortzira. Eta abiadura, 6 segundo, olatu hartu du, eta bestea datorkio. Bai, hortxe du Bestea beste datorkio. Hortxe du beste Bai. Erne. Argi bideo finixa, Orio lehiatik kanpo dago orain atzeratuta. Donostiarra azkarrago dator. Donostiarra azkarrago dator. Donostiarra eta Arraunen artean dago Ikurriña. Donostiarra, Arraun, seira. Ea itxasuak nori ematen dio. Hori da. Donostiarrak orain bestea. Bai, baina Arraunek ere bai. Ai. 5-6 segundutan dago koska. Eta orain Arraunek. 6. Eta Donostiarra zuloan. Eutxiko dio. Donostiarra. Arraunek eutxi egingo dio. Bai, horta Arraunek eutxi egingo dio. 5 segundura da. Bai, Arraun. Azkeneko olatuak Arrauni. Azkenean 4 segundukoa. Arraunentzat Ikurriña. Tolosa 3. Eta bai, orain Orio 4. Liga eta Zarauzko Ikurriña azkenean Arraun lagunak entzat, naiz eta Donostiarra izan bigarren jardunaldiko ontzirik bizkorrena. 10 eta 56 Donostiarrak, Arraun lagunakek 10 eta 50, 4 segundo gehiago, hortzak iztutu, eutxi, eta ikusten da gainera, nola sufritu duten, larrialdia pasata, Arraun lagunak, 3. Tolosaldea, oso luze ona eginda bueltan, eta Orio 4. Gero Hondarribia. 11 segundo atera dizkio Donostiarrak Oriori, Tolosaldeari, 3. bukatu duenari 9, Arraun lagunaki 4, baina 7ko altxorra zuen Arraun lagunakek, 7 oso luze, 7,74 euneneko, eta atzoko errenta horrek eman dio Ikurriña, Donostia Arraun lagunaki, eta gainera, esan dezagun, lehenengo aldiz irabazi duela Zarauzko Ikurriña Donostia Arraun lagunakek. Liga ez, bigarren liga du, 2021 irabazi zuen Donostia Arraun lagunakek lehenengoa. Eta batzuen posa, eta besteen tristura, Begira, txantxetako gogo galantarekin. Azkeneko olatuak eman dio, Mikel, Bai. Azkeneko olatu horrek, bestela bideo finish kontuak izango genituen hemen, Azkeneko minutu terdian Donostiarrak bi hiru olatu momentu batean 6 segundoko errentarekin. 7 ere ikusi dut. Gutxi, labur, gero 6, eta azkenean Arraun lagunakek atzokoa kudeatzea lortu. Minutu terdiren faltan edo bat hartu dut Donostiarrakonak, horrek abiadura eman dio, eta ondoren etorri diren bi olatuak hartu ditu. Eta Arraunek, azkeneko olatu honek salbatu du. Honek salbatu eta indako lan ederrak, noski, aurretik. Bai. Beti ere ari gara hitz egiten Zarauzko Ikurriñari buruz. Ligari buruz ez dago inolako zalantzarik. Azken sailkapenean 85 puntu lortu ditu Arraun lagunakek, gero Orio 86rekin bada koska. Gaur Orio 4. izan da, Arraun lagunak 2. Eta Tolosaldeak ere zapore onarekin emango dio errematea ligari, hain zuzen, eta egindako maniobra, 4. kaletik etorri eta asmatu egin dute poparean. Hor ikusten ari garena, ikusi dugu, etortzeko, 3. da batez 4. kaletik, azkarrago datozela nabarmen, eta lehenbizikoari kosa egiten zaiola, Mikel. Bueno, orain zari banaketen garaiere izango da, eta Eritz Hernandezek ekarriko dizkigu protagonisten hitzak. Begira, Lorea Etxabe, familiko guztientzat, haze momentua baita ere, aitarentzat, zenbakiak Juanmari Etxaberenak ikaragarriak dira, 5 aldiz irabazi du Euskotren Liga, San Juanekin 3 aldiz, 2014, 15 eta 16an, eta Arraun lagunakekin, esan bezala duela 2 urte eta aurten. Nakidok. Juanmari Etxabe bera, bere palmarezerako, beste garaipen handi bat, eta Arraun elkartearentzat, hor Donostiaren arteko lehian eta Oriorekin duten kirol burruka horretan ere, beste pausu egoki bat. Baldugu protagonistarik Eritz? Bai, gurekin dugu, Arraun lagunakeko patroia ateraztu dio, Andrea, benetan zorionak. Bai, eskerrik asko. Ligarengatik gero galdetuko dizut, pentsatu dut izugarrizko poza duzuela, baina Zarauzko Ikurriña lehen Ikurriña zuentzako zarautzen, eta, ez dakit azken metro horrek, Donostiarrak olatu hartu duen, ez dakit ze pentsatu duzun. Ezer. Gure hain dugu, asteburutako helburua izan, Ikurriña hori eskuratzea edo lortzea, eta atzo lan txukunen genuen,
lan ona, eta gaur rematatu indegu edo, hor gaizki pasaet, azken momentuan, pero bueno, bagenekin luzeko erdira edo ondo iristen baginan, hemen ondo genekala sartzeko, eta hori aprobetxatu dugu, eta olatutan sartu gara. Bai, badirudi gaurkoa lasaixiago dagoela, baina, bueno, olatuak badaude, aprobetxatzeko. Bai, eta hori gure alde gaur, ondo aprobetxatu dugu, eta bueno, pozik alde hortian. Bueno, ligari dagokionez, demoraldia hasierako helburu bat, bueno, Koruñan irabazita gero elkarrizketa egin genuen, aurreko urtean presioa aipatu zenidan, aurreko urtean jasan zenuten presioa, aurten presioa gabe, erregularrenak, goitik behera, esan genezake irabazi dezuela liga. Bai, azkenean gure lan hain dugu, momentu guztitan, eta hoi, hasiera txapelketetan eta hola donostiarrak favorito zeon, eta bueno, presioik kenduta, hoi, gure lan hain dugu, eta gero sorpresa eman dugu. Ez dakit, orain kontxa dator, baina Etxaberi egun pare bat eskatuko aldizkio zuen. Ez dakit, hemen egun pareak gero garesti ordaintzen dira. Bueno, disfrutatu eta zorionak benetan ligako txapeldunak, bigarren aldizuk errespanago, zorionak eta disfrutatu. Eskerrik asko. Pozik bai, bigarren liga dute, esan bezala 2021an irabazi zuten, joan zen urtean berriro Oriok iruditu palmarezean, Arraun Lagunakek 2, eta goigoian, San Juan darra dira, 5 garaipen, dena jarraian, 2014tik 2018 bitarte. Zer esan duen, gaizki pasadut, Bai. azkeneko olatuarekin, azkeneko olatu eritxi aurretik. 10 eta 45 Donostiarraren denbora gaur, marka aipatu dugu, 10 eta 39. 6 segundu eskazera eta gaur markagirorik ez dago, Arraun Lagunak, Laura, Tolosaldea bederatzira, eta gero 11 segundora hori jo. 2 egunetako denbora kontuan hartuta, batuketarekin, 21 eta 57, marka 21 eta 26koa da. Arraun Lagunak entzat garaipena, eta Donostiarra bigarren tokian kokatu da. 3. hori jo, gero Tolosaldea, Hondarribia, Ibaika, Kabo eta Tiran. Eta patroien zelkapenean gaur, Izaro Lestaiok 8, Erne Nerea Perezek 7, Natalia Tubiok 6, gero 5 Nadet Agirrerentzat, Astudillo Lau eta Garmendiak 3. Berdinketa beraz Nerea Perez eta Miren Garmendiaren artean, eta Nerea Perezen aldekoa da azkenean zailkapen hori, eta berak jasoko du Euskal Irrati Telebistaren elastikoa. Nerea Perez goian, puntu berdinketarekin Miren Garmendia, gero Nadet Agirre. Eta zurlariak aipatu dituzu, Ibon, zurlariak hor. Hemen azken zailkapena, esan bezala 85 puntu Arraun Lagunakek, Oriok 86, Donostiarrak 79, gero Tolosaldea, Hondarribia, Ibaika playoffera joango da, Ireineko 3. asteburuan mailari eutsi izateko, eta aurkariak Kaiku eta Zumaia izango dira. Eta azken tokian, Kabo eta Tiran. Bueno, Donostiarra azkarrena izan da Brankas, 19 Arraun Lagunaki, eta Poparean Arrauni 3 segundo, eta Tolosaldea baita ere ia Laura, baina Tolosaldea oso ondo etorri da, Orio gero 10 segundora. Lankideok? Bai, aurrera, Eritz. Bai, beste protagonista badu gurekin, Juan Mari Etxabez, zoriona ligako txapelduna ez dakit, irri fartxu pentsatzen dute, bueno, helburu bat bete duzue. Ba, helburu ditako bat genuen, liga nahi genuen, eta uste ondo irazki gura, bi jornanetan oso ondo digu, mentik Zaruzko bandera importantea, 3. garipen hon bada, bandera bat importante oso garrantzitsua, baina, bueno, gure helburua zen liga eta kontxa, balurtu dugu, eta, bueno, oso arro, taldearen oso arro dago, pistolan egin dugu, eta, bueno, ospatzea ez, medizun bezala, porque uste, bueno, temporada oso egin dugula, eta, bueno, nahiago egin dugu, eta, bueno, merizia minutu guzti, jakin jazei dugu. Bai, Andreari galdetu diogu, ez da, itxentrantzeri galdetu nahiko nioke, azken, bueno, metro horrietan Donostiarrak olatu hartu 6 segundura jarri dena, ez dakit, bihotzak pixkat estutu aldizu. Ba, eta asko, gainera, ez, epenak uste nuen, eta, bueno, olatu gartzen nahizian handikan, irutikan, eta, bueno, borrokan, azkeneko metrotan guk hartu dugu, ja azken jasotatu da motorra, eta, bueno, ja uste nuen borrokan. Ja, bueno, beti dizu aldi da, segundu gutxi dira, gauzako oso ondo inberdia, eta horregatik dago, ez dago maila handia dago momentutan esketan, oso zaila dago garipenak,
ikusten da, batin bat, bestie, gu regultasuna eukusten daia, temporada zehar, eta, bueno, horren grazilez, garipen ordena lortu txugu. Kontxarako bi aste geratzen dira, aste beteko, deskantxoa duzu liga amaitzen delako, ez dakit jai egunik emango diezun, gaur txampaina apur bat eta nahikoa, ez dakit nola antolatuko duzu post guztia. Bueno, pixe kontrolatu beharko dugu, hau setxun pasten da, hau ja guan gaur ja mendik ordu batzuta ja pensatu berde ja kontxan. Ja inaz buruz pensatzen, eta entramentu eta ina doze, orduan, dena ondo jongoa, beak gogo doze, herrifarrakin, humoriekin, burua gola, tente, badakite gauza mondo intxo lemote oso zaila deri hauzia, behai, eta hor jarraitu behar dugu, eta egunotan, pixat lasaitu, finkatu, nervio kendu, tensillo hau, ja, temporada egin dugu, kontxa zoro horre bat izango zen, baina, ni uste ja konten arraula una ja partia handi bat indula, eta, ja sentido horrekin lasaitasun puitu horrekin beste ikupuz bat ikusko dugu eta ni uste gozatu ingo duela kontxa. Jamari, denbora gehiago ez ditut kenduko, disfrutatu zoriona, ligako txapelduna, eta gero kontxa, gero-gerokoak, orain disfrutatu. Bale, eta nahi nuke ezan, zale guztile, mila esker, laguntzatik, horregotatik, Zarauzko horrek ikurriña da Donostira ematen dena, arraula una ematen duna, bai mutilago bai neskat, eta, nahi zidula ospatzea, nikua dela, koronare bai, eta, haber egun mohon bat pasatu dugu, Donostia aldioka. Basai ospatzea. Bale, mila esker, denoi. Maria Etxabe posik, eta Nerea Perez ere bai, Joseba Urkiola, ITV Mediako kirol zuzendariak eman dio elastikoa. Azkenean Ibon, gehiagotan izan da puntu gehien bildutakoa bera, eta horrek hautsi du berdinketa, hau da, mutilen eta emakumen sailkapen nagusian erabiltzen den irizpidearekin. Eta 69 puntu bientzat, baina Nerea Perezek, 3 aldiz irabazi du Mikel, 3 aldiz puntuaziorik altuena izan du aurten. 3 jardunaldi bere jardunalditan, eta horregatik, azken garaipena berarentzat. Eta arraun lagunak, orain eginiko lanaren ordaina jasotzera. Horda Astudillo. Seiretan, Mikel. Bai, agenda bete-betea, ez? Bai, orain bazkaltzera joango dira, dugainera, klubera, Seiretan. Alkateak harrera egingo die, udaletxean eta zazpitardietan, Donostiako plaza zaharrean, piratekin eta herriaren berotasuna jasoko dut. Merezi dute, izango dute denbora gero entrenamentuekin jarraitzeko. Merezik ez dute ja, zima 6.000 eta gehiago. Bai. Estika txarrak, ez direne txarrak. Ikurriña ere, autorea hortxe. 6.570 euro. Eta Juan Mari Etxabe harina dago, traineru saltoka, gaur posez zoratzen, harina dago oraindik Etxabe ere. Bai, Etxabe. Gero repasatuko dugu bere palmareza. Txurruka jaunak, Zarauzko alkateak berehala emango dio Ikurriña. Andrea Astudillori. Haze festa. Zierbenako alaba bat, arraun lagunak txopan, badu meritua honek. Era bat asentatuta, eta berak esan zuen, Donosti hartuta. Hori da. Zorionak! Zorionak arraun lagunaki. Eta Etxabek azpimarratu du, nolabait denboraldia honekin jadanik egina dago. Hemendik aurrera datorrena osagarria handi bat izango da, baina Ibon, gauza bada hori esatea, eta beste gauza bat barruan sentitzen dena, eta sentitzen dena da, gai gara, goazen, ea bigarren ere irabazten dugun kotxako. Hori da, eta ni beste zera batekin ere geratu naiz, Mikel esan du, badakite, esan du, bere arraunlaringatik, guri irabazteko ikeragarri egin behar dute. Konfidantza hori dute, eta gaur ere, une txar batean, etortzeko kale txarrenetik, niretzat, jakin izan dute, eusten eta aldeko baldintzak ez direnean, doai handi bada kirolean, momentu horietan, eusten, nire ustez. Ada hor saltxa, elastikoak ipintzen, ontzi batetik bestera pasatzea ere erresa ez. Gaurko amalaukoan, Mikel? Bai. Suba Neuribarrena, eta Laura Jaramillo, hanketik, bigarren tostan. Zestau garra, Jaramillo. Luzia Kanal, eta Udan Egoenaga. Azpimarratzeko modukoa, bi hauek osatu duten ados. Tosta eta arrobikoak izanik, funtsezkoak taldearentzat.
Etxaberen eskaerari eman dioten erantzuna. Bai, nik goenagaren bizkar kolpearekin eta harrituta geratu naiz, aurten behin baino gehiagotan. Emakume sendoa, Ba, baina indartsua. Beatriz Pineiro eta Garaz Ilasarte, 3. Laugarrenean Lorea Etxabe eta Ane Sánchez, Lorea Etxabe hortxe, azkeneko horretan laugarren tostan. 5. beste nobedaetako bat, aurten Maider Bereau, iparraldetik etorritakoa, eta Alejandra Ríos, Galiziarra, hau ere, dagoeneko arraunen erabat asentatuta, espaldan Marlarrea, Pahorrean, hau ere bai, eta Naikari Azkue, eta aurrekalari lanetan Aiora Belarti. Eta ordezkoen artean, baita ere arraunari eta patroi, Euskal Herriko alzuen. Hori da, eta arraun egin gabe geratu direnak asteburu honetan, Eli Pescador, Aña Perez eta Irati Ele. Arrobiko gaztea Irati. Eta hor festa, hor ospakizunerako gogoa, Euskotren Liga irabazi dutelako, Euskotren Ligaren 15. edizioa. Eta gogoratu 2009an hasi zela Euskotren Liga, Galizia, orduan selekzioak ziren eta Galizia nagusitu zen, hurrengo urtean teknikoki berdinketa Gipuzkoa eta Galiziaren artean, gora beratsua izan zen da bulegoetan erabakitzen hori, 2011 urtean Getaria eta Tolosa, beraz, izan dezagun, Tolosa aldeak zuela hor, parte garrantzitsu bat, eta gero 2012 eta 2013an Zumaia izan zen garaile, 2 urtez jarraian, 14tik 18ra San Juanek 5tekoa, 5, bat abestearen atzetik, lehenengo 5 horietatik lehenengo 3 Etxaberen agindutara, eta gero Orio, 19 eta 20an Orio 2 garaipen jarraian, Zabaletarekin Santirekin agindutara, 2021an Arraun Lagunak, eta 2022an joan zen urtean Orio. Eta aurten, hementxe da, Arraun Lagunak Euskotrenen saria jasotzeko pronto kirolari guztiak igo dira. Azkenean 9 puntu izan dira, Mikel, Bai, koskatxoa. Bai, sendotasun itxula hundi eman ez Arraun Lagunak bukera. Hori 9, Donostiarrari 16, baina jakin badakigu Donostiarrari lehia bat gutxe. Orion zer gertatu ditzaion, kaleratu deskalifikatu da, hori ere kirolaren beste zati bada. Txapeldunak bai, Euskotren Ligako garaile, 2. aldiz, eta hortxe ditugu sariarekin. Gizonezkoentzat koroa izaten da, emakumeentzat Euskotrenen sari berezia. Getariaren ontzitxo bat ere sartu da hor erdian. Bueno, Mikel, hauek izagutuko dute, kirolak, bi alde baditu gaur, alde ona, txamponaren, alde onena, kirolaren gozotasun eta garailaren lori oso gaur bizituko dute. Arratsaldean, harrera, festa, aurrez baskaria, eguna galanta izango da. Eta zer den gainera Ikurrinarekin. Ikurrina irabazi izan ez balute, posik seguru bai, baina orain duten barneko indar hori, etzen izango hain handia. Nabarmen kinga jarrita. Eta gero nik horrela ikusten ditudanean arraunlariak eta garailak irabazi bakarrak egiten baitu. Hori da. Bakarrak. Eta irabazi egiten da normalean gutxi izaten dira garaipen asko eta bandera ikeragarri badira, lortzen dituztenak eta horrelakoetan hau gozatu eta aprobetxatu egin behar da. Bueno, poliki batoz, berriz ere ontzira. Eta Juan Mari Etxabe protagonismo guztia beren eskei, bera hor trainerua eusten, oraindik erabili beharko dute eta hor behean, eta ikusten duzu txapela jantzita, baina protagonismo guztia beren eskei merezi dutelako, baina berak ere, aipatu behar sekulako lan egin duela, aurreko urte ez zen erreze izan berarentzat ere, berak behin eta berriz esan du, taldea bazuela baina etzuela asmatu, aurtengoan bai, Liga, Zarauzko bandera, Ikurrina, eta kontxa ikusiko dugu, baina moralki, fizikoki eta psikologikoki, esan genezake, indartsuen dagoen taldea dira orain momentuan Arraun Lagunak. Bueno, gozea zuen hori jok eta jan egin zion lehen urtean, Liga, eta aurten ere, ikusi da, goze hori errekuperatu egin duela, Etxaberen taldeak. Etxabek 5 Liga irabazi ditu,
emakumeekin, baina gizonezkoekin beste bi ere baditu, arraunlari bezala 2004an eta entrenatzaile bezala Castron 2009an. 7 liga eta 10 kontxa. Bueno, salbuespen bat, esan dut gutxi izaten direla asko ikaragarri irabazten dutenak, hauetako bat, nabarmen Juan Mari Etxabe. Hau da hau, garaileen irudia jaun Andreo, Donostia arraun lagunak, berehala ontzian, suposatzen dut oraindik arraunak altxatzeko gogoare izango dutela, eta berehala amaitutzat emango dugu, emakumei eskenitako tarte hau, merezitakoa liga ederra izan da orotara, lehen aldiz ligak 8 elkarte izan ditu, eta egia da, Galiziarrak batipatiran urruti xamar ikusi ditugula, baina hau aurrera pausu historiko bada emakumeen arraunketari dagokionez. Natural etorri dena, Mikel gizarteak eta eskatzen duelako, eta niri iruditzen zait, lehenbiziko txanda hori ere, ikusteko modukoa eta tuinetik gorakoa izan dela. Hor dagoen, nik uste dut, udarako barkatu negurako eta nola baitere aztertu beharkoa, Galiziarren kontu hori. Bai, hori kolokan dago oraindik, izan ere, demoraldia haientzat espaita erraza izan. Hor ditugu ontziak, ontzian kirolariak, ia denak barruan daude, ea minututxo batean bandera altxatzeko moduan diren, eta berehala gizonezkoen lehia izango dugu izpide 15. ikurrina zarautzen emakumeentzat, gizonezkoentzat 56. izango da jokoan. Bueno, Amilibiaren ontziak ere beste azterketa zorrotz bat gaurko honetan, Bai. Ordezkoak eta denak hor sartuta. Bueno, horretan ere fibrak abantaila du, agurraren aurretik. Horretan beste gauza askotan ez, Utsi egiten dio, honek, Bueno, ematen dut dana barruan direla, ba. Ez garai batean, Mikel, hori ere zorionez aldatu da, Ontzi hauek ere gutxiago sufritzen dute. Hori bai, patroi izatea zer den, denak ospakizunetan eta dagoeneko Andres dio seriotasun eskatzen arraunak sartzeko, ez du nahi bere trainerua mutilak urbiltzen ari dira, iragarkientzat egingo dugu tartetxo bat, eta berehala, arraunak altxatzen dituztenan ere irudi hori grabatuko dugu, eta eskainiko dizuegu, ate joka dugu eta Eusko Label Liga orantxe ari dira arraunak prestatzen, eta arraun lagunaki gure agurrik beroena, gure zorionik beroena, Zarauzko ikurriñan garaile eta Euskotren Ligan ere irabazle. Altxa handia dago, ontzi horretan. Girabirarik ez du egingo. Ez. Bueno, gazen iragarkietara. Jaun Andreok, berehala gizonezkoen lehia Zarauztik.